Ongi etorri entzuleok, dagoeneko egun gutxi baino ez dira falta, Turra Bilbotik abiatzeko, eta hementxe jarraitzen dugu, gonbidatu berezikin solasean, kasu honetan, Durangora gerturatu gara, eta gurekin dugu protagonista, Igor Etarabera, Iban Maio, arratsaldeon. Apa, arratsaldeon. Bueno, Turra hasteko egun gutxi falta dira, nola ari zara bizitzen zegoen hauek? Egia esan, lehen brutik ikusten genuen, baina orain ikusten dugu, zelan ja hor dagoela. Ganean abeitzen doze, telefonoa ari dagunero zerbait jente asko deitzen, jente asko elkarrizketa egiteko, eta orduan abeitzen da ja Turra bertan dagoela, baita ambienten ere nabaritzen da ja Turra bueltazkinan dagoela, eta da gogotxu ja hasteko, ez da. Pentsatu itzordu pila izango dituzuela, ez da egun hauetan? Bai, orain arte izan da, nahiko lasai izan da, baina esan egun hauetan ja, jente asko ditu digute eta ditu diate, eta badauka dugu, agenda bastante kompleto esan da moduan, ez da, Turra arte baino lehen hau. Gugintzat harrituta geratu gara, ze mugimendu sortzen den inguruan, ze logistika eta zen gauz dauden, ez dakitzuk ja bertan lehiatuta ikusi zenuen, ze panorama zegoen, baina gugintzat harrapatu gaitu pixkat. Bai, ikusiko da ganera, Bilbo lehengo talde aurrezpenean ikusiko da, baina batez be irteeran, Turreko irteeran ikusiko da, zelako espektazioa zenbat jente, ze mugitzen duen Turra, ze azkenean Turra ikaragarria da, ez doka zer ikusirik ez Vuelta Espainiakin ez Girorekin ez. Turra mugitzen duen guztia, logistika guztia ikaragarria da, jente asko mugitzen du, jente asko ikusten du, telebista guztiak bertan daude, eta ikusiko da, jente asko igual ez daki honek garen zelako reperkusioa duen, izango duen Turra Bilbon irtetxea, ez da? Batu duzu, bueltarekin eta giroarekin ez duela zer ikusirik, zer du berezia Turrak? Zergatik da hain handia? Batez be historia, dakan historia, Turra ikusten dugun dakan historia guztia atxetik, eta ikusten da, historia asko dokala, ez da. Gero ere, ikusten da, Turra bai telebista moduan, patrozino moduan, jente guztian nahi dutela, hor egon, ez da, nik, adibidez egin dut tiru handiak, ez da, eta egin nuen buelta, egin nuen giroa, eta, Turra joan nintzen momentuan, ikusi naben ja lehengo alditik, ez aukala zer ikusirik, ez da, baita, telebistare aldetik, danak zeunden, jentea garen aldetik, eta batez be, nabaitzen zena zen, korredore guztiak Turrera forman altzen zirela, ez da, adibidez, zuk hortzen zuen Buelta Espainia igual, eta, etxeko taldea bai, asertarrak igual ekipoa erdia edo eta holan forman zeunden, baina ez talde guztia, ez? Turrean korrode guztia forman joaten dira, dan alburu batekin, eta dagoen tentsioa karreran asko nabaritzen da, eta hori zotu ikusinik lasterketa pesen, ez da? Eta nola deskribatuko zenuke Turraren inguruan sortzen den giro hori, zirrara hori? Ikaragarria da, ez azkenean ikusten duzu ambiente guztia duzen etapetan, edozen gauza egiten duzula, reperkusioa handia dauka, eta hori ez da gertatzen karrera baten, ez da? Eskapada baten sartzen dut baduzu, ez dut esaten ja, eta bat irabazten baduzu, baina edozen gauza egin ezkero Turrean, reperkusioa handia dauka mundu mailan, ez da? Eta, daukazu hori, prentsa asko, jente asko segitzen duela, eta hori ez da pasatzen beste lasterketa baten, ez da? Eta ganera jente batez be frantsesak, hemen ere izango da, asko blokatzen dira bere karrerarekin, eta da como fiesta nacional bat moduan, ez da berarien txat, ez da? Eta etxean gordetzen duzu zerbait hola zure Turrak gogora ekartzen dizkizun objekturen bat, edo? Dauzkate parte hartzen nuen Turreko batzen duzuten opari hori, plaka komemoratibo bat, gero Turrako etapa irazen nuen trofeoa, eta lehotxoa, eta horrek ez da, orain umea da bilorrekin gora eta bera, baina etxen duzuz, azkenean, igual momentuan ez diozu balore hori ematen, baina gero denporarekin bai, ez da, ja Turra bat ere bukatzea, importantea zan bai, ez da. 2002an izan zen zure lehen parte hartzea Turrean, nola gogoratzen duzu lehen Turra, lehen egun asaterako, ez dakit, urduritasuna, errespetua, ni lehenengo Turra, ez nekin oran joan, eta hori izan zen, lehenengo eta behin, ez dugu atxen nondik irten ginen, baina, izan zela, irtereko momentu hori zenbat jente, pilatzen zen, ja irteran, ez da. Eta batez behin nabaitu nuen gehiago izan zena, da tentsio hori, pelotoiko tentsio hori, danak zeunden, nahi zuten pelotoi aurrean egon, kaida asko zeunden, tentsio asko, presio asko, eta hori batez be hori, ez lako estresa eta ez lako urrintasun zegoen pelotoian, ez da, dana nahi zuten aurrean egon, eta tentsio asko zegoela, ez da, eta hori, edozein gauza egin ezkero, reperkusio handia zukala, ez da, baina batez be tentsio hori zegoela pelotoian, bai. Hor pentsatzen dut, badakizu Turrera zoazela, aurre ikusten duzu, ez, zer den Turra, harritu egin zintuen hala ere, tensio horrek eta... Bai, asko kontao eta etxe egin zidaten,
Bizitu behar da, ez da, bizi behar da, eta nik erengo aldia korretu nuenean hori gehatutxe edan grabatuta, ez da, zelako tentsioa goten zan. Zenba jente ere, etapa guztietan, bai Lautadan, bai Mendian, jente asko animatzen, bai helmugan, prentsa asko, telebista ugari, baina batez zegoen tentsio pelotoian, ez da. Bueno, 2002an lehen turra, baina inoiz aztuko ez duzun urtea bintzen nik uste, zalantzarik gabe 2003 izango dela, zure urterik gloriatsuena, Euskal Herriko itzulia irabazi zenuen, 3 etapa irabazita gainera, Lieja Bastonen 2, Dofinen ere etapa garaipenak, eta ondoren etorri zen nolabait sari potoloa, ez? Turreko etapa hura alpedu ezen, Armstrongen aurretik gainera, eta hori gutxi ez balitz, 6. postu ere sailkapen nagusian, ez dakit zeruan edo nontzinen, une horretan. Bai, azkenean momentuetan gara, turrean daukan gauza bat, adibidez, txarra, azkenean itxule ondietan, ez da, eta hori erabazi nuenean turra segitzen du, etapa gehiago dauka, ez da, orduan askar batzen da emozio hori, ez, baina izan zan ekaragarri, ez da, batez be alpeduzuen izan zan, etapa hori izena handia dauka, etapa mitiko bada, eta mendiko etapa bat, ez da, hori, esan zuen, buna handi bat, eta, azkenean, nik egoaten jot, zelan helmugan heldu nintzen, zenbat jente, zenbat komunikazio, zenbat, naiz gero bukatzerako orduan, hotelean ere zenbat prentsa, zenbat kasetari, eta, karo, zuzaude momentu enten, burbuja moduan, zara oso konstiente zara, baina askar pasatzen da denpora, ez da, horrengo gunean presetapa badago, orduan ez dago, badakazu disfrutatu duzu asko, baina horrengo gunean berriro prestatuan bazara, zauden garren eta pasko gatzen dira, baina goatzen dut izan zala, flotatzen moduan denpora guztian, ez? Esan ziren elkarrizita asko, dei asko, eta, egia esan postasun handi bat ere. Honik ere gogoratzen du momentu gura, nik 7-8 urte nitu, baina gogoratzen dut perfectamente, han nire herrian hor borda txiki batean gauden, eta bertan jarri genuen telebista kanpon, eta hori guzti genuen etapa hori. Eta, ikusten duzunean ja, etapa irabaziko duzula, edo behintzat eskura duzula, zer pasatzen zaizu burutik? Egia esan, urruti eraso nuen, 7 kilometro gatzen zan hondik arren, helmuga altzeko, eta argi ez naukan, 2-3 kilometro helmugara jasan zidaten 2 minutu eta erdi naukala Binukorofen kontra, orduan ja hasi nintzen pentsatzen ja nire azela garipena, ganera azkeneko kilometro eta erdia ja ez da engogoran, bastante bajatzen du media, eta hor hasi nintzen ja sinesten etapan nire azela, jatxan jakotxan neukan ere Julianekin, eta berak esan zidan, etapa nirea zela, azteko disfrutatzen, zen momentu poli bazala, jente karagarria zagoen, jente pilo bat, azkenean hoi pilo bat etxon duzu, baina hasi nintzen disfrutatzen, kilometro bat erdira gutxi gora bera, eta nire burua garaipena gusten nuen, eta hasi nintzen apur bat gozatzen, ez da, garaipen hori. Zure kasuan gainera esan duzu, ez? Tartea bintzat izan zenuen gozatzeko, zeia esan zizuten, etapa zurea da, beraz, orain disfrutatu, eta bintzat hori ere garrantzitsua da, ez? Bintzat, egun handi horretaz gozatzea. Bai, honi garantu operazoaz, azkenean nazioen beten porazko atara, baina banaukan margen bat, lasai biltzeko, lasai egoteko, kilometro bat erdian, 2 minutu eta piko neukan, Binukofen alde, orduan horrekin renta garrantzitsua zen mugara heltzeko, ez da. Eta pentsatzen dut, etapa irabazi ondoren, kaletik eta jende asko errekonozitu edo kaso egingo zizula, ez dakit fama hori edo nola eramaten den. Bai, garo, zuk ez izen duzuko turra korritzen, hori guztien duzu ere, prentsa eta zure gainean dagoela, baina etxera bat etxoko orduan izan zen ikaragarri, ez da, jente guztia ezagutzen zaituz, lehen bai, baina turra eta gero. Hondik garrean gehiago eta izan zen ikaragarri, ez, danak ezagutzen zituzten, danak menzuten arrazi bat atara, zurekin itxegin, izan zen momentu bat, itxelaz, danak ezagutzen dituten, ez da, danak, joaten itxen igual erosketak egitera, eta ia es imposible esan, ez da, zinoen, gehatxe zidaten, izan zen momentu bat, ikaragarria, hori, jente guztia ezagutzen nintuen, eta nahi duzen, danak nahi zuten arrazi bat, edo momentu bat, izan zen pasada bat, bai. Eta etapa garaipen hori nola ospatzen da taldean? Txampain pixka bat? Ez da horretarako? Hombre, gure txate pentsa, gure taldea pala zela, igual ez bazan presupuestu bajuena turroko ekipotatik, bajunetariko esango zan. Eta gure txako etapa tira baztea, ganera, mendiko etapa bat, izen horren alpeduzeko etapa. Nola zen moduan ganera, gure txako ikaragarri izan zen, ez da ospatu genuen, ospatzen da bezala, txampan apurtxu bat eskatu, eta ospatu, ez da, aldan aurrian, tragotxu bat hartu, eta momentu ospastasun hori horrela ospatzen genuen, bai. Tura prestatzerakoan, ez dakit oso definitua dituzuen, ibilbide zati bakoitzean zer jan, zer egin, zenba pultsatziotan ibili, dena oso...
Ba, orain asko dauta txirrindulari itxa, baina lehen, zegoen potentziometroa, eta batez be, pulsoak inebitzen ginen, orain uste bati bat direla, gaur egun agintzen duena, argi dago dan aurrera doala, bizikletak atzen dira, presta gutxak aldatzen dira, eta dan aldatu da asko, ezta? Baina, gure garaian, azkenean, gaur egun egiten da moduan, janari asko zaintzen da, eta bai deskantzeko orduan, eta azkenean horteko sekretorik, ezta? Batez be, txuli handi baten, 21 egun dira, eta bero handikin, etapa luzea, etapa gogorrak, beraz deskantzatzea oso importantea da, bedan. Eta pinganilloaren aldekoa zara? Bueno, informazioa asko ematen du, nik ezin gustatzen agobio hori, ez da, edo zen gauza, baina badibidez, bai, hemendik 100 metrora pasostu bat dago, edo enlazeko moto bat jauz egin da, eta erdian dago kontu zibili, edo txarko handi bat dago, horretako oso ondo dago. Beste eskapadan baterako ere oso ondo dago. Baina, enzitzaren gustatzen, deporustean, azkenean, hitu egiten zaitu. Hor zuk entzuten duzu, talde guztiaren agindua edo zure? Gu daukagu, zazpi taldek ideo, daukagu linea berdina, nik itxegin etxero, kotxetik itxegin eskero, danak kontzuten dugu, ez da. Denak. Baina, azken finean, gauza hon badaukaz, informazio asko baten dizu, batez be, lasterketa zelan zijoan, eta batez be, dozen gauza pasau eskero, aurretik, errepidea moztuta dago, edo kruze gaiztze bat dago, edo elmogako orduan, esostua dago, kontu zibili hemen, edo horrako egin, ez da. Bueno, badakigu turrak ze presioak hartzen duen, txirindulari batean. Zuen garaian, batzen duten psikologorik edo horrelagorik? Ez egon garen zen den, ez geneukan, ez entxartu etorriko geni esan zen uste barrezkoa. Eta oso ondo dagoela, gaur egun uste talde guztia dokatela, bai txirrindulari txan, bai futbolean, eta beste kirol askotan, ez da. Gure garen zauan sartuta, eta igual norbaitek igual bere kabuz ibiliko zen, baina nik eskortuko nuke, egia zen ondo etorriko zen. Momentuetan ez zegoen, baina uste gaur egun talde guztia dokatela, eta uste pieza garrantzitsu bat dela talde baten. Asko sofritu zen zu pertsonalki, psikologikoki? Buruak momentu asko dauzka, gauzak ondo dijo aztenean, dana ondo, eta txarto dijo aztenean, azkenean, txarto, ez da, azkenean, naizta txirrindulari taldeko gauza bat izan, azkenean oso bakartiare bada, azkenean zu bakarri prestatzen zara, zu bakarri gortzen zara entrenatzen, zure gorputza da, zure sensazioa dira, eta azkenean oso kirola bakartia da, naizte talde baten korritu, nadele modu baten korritu, baina azkenean zure entrenamentuak, zure prestakuntza, zure janaria, zure eguneko gauzak zu bakarrik egiten dituzu. Eta azkenean entrenatzeko orduan ordu asko egiten dituzu, orduan zu bakarrik buruari buelta asko eman dezakezu, ezta? Eta azkenean lan bat moduan exigentzia zein den, gogorra esan lehike. Gauzak ez badira zu nahi duzun bezala bortatzen, ezta? Bueno, eta itzuli handietan 3 aste, etapa asko dira, etapa gogor asko luzeak, nola mantentzen da motivazioa, nola bilatzen da motivazioa? Azkenean esatzen zara dinamika baten, hiruan azten zara ja, azkenean hor egunak danak ja berdinak dira, ezta, taldekide berdinekin, egunak azkenean, buk bat izan deke mendiko etapa bat, beste bat laua, beste bat esprina, baina azkenean dinamika bat da, egunero saldu, etapa, autobusa dutxatu, hotelera, masajea hori berdina da, goza da, orduan. Motivazioa nire kasuan, mendia zetorrenean, ikusten nuen zelako etapa zen, eta ja nola aurkitzen nintzen, ezta? Baina azkenean turra beti motibatzen zaitu, ze beti ematen dizu aukera bat, ez nire kasuan mendiko etapetan, beste batxutan igual ihesaldian sartzeko, beste gorde batxuei, eta azkenean beti dago zerbait motibatzeko, ez bestela 3 aste luzeak egiten dira. Hombre, indarrik ez badago, oso gogorra egiten dira 3 aste, batxuk nahi dute bakarrik bukatu, eta listo, baina bueno. Zure gainera gustatzen zaizun, ihesaldietan ibiltzea, ez? Bintzat, etapa garaipen hori bilatzen. Nire bilbidea zetorrenean, bintzat hori, ganera, horrela zen, eskaladora eginean, azkenean, bilaia beti bakarrik ibiltzen ginen. Zure ustez, turran bizirik irauteko eta arrakasta izateko gakoa zein izan daiteke? Ze ezaugarri behar dira edo? Hombre, gaur egun generalia disputatzeko oso kompleto izan bazara, ez da? Baina ikusten dugu ganera gaur egun txirrindulariak bai mendian indartsuan direla, eta gero lojupekoetan ere berdin, ez da, indartsuak dira. Eta ganera daukate, talde, beringuran talde oso on bat, ez da? Zenean garrantzitsu edo finko bat hori da, ez? Talde on bat izatea, talde buru on bat izatea, eta oso kompleto izatea, ez? Bai gorantza eta bai
kontralojean, ez da bai da turren ere ganera, mendikotapetan irabazten da, baina lojupetan ere asko irabazten da. Algun ikusten dugu bez, hasi dugu Pogakar edo Guin Belari gozin izan dira, bai mendian eta bai lojupetan honenak, ez da. Bueno, Indurainen kasuan esaterako, metro 88 neurtzen du, 80 kilo pixatzen zituen, Armstrongek 176, 71 kilo, eta zuk, berdin, 176 neurtzen duzu, 59 kiloan ibiltzen zinen gara hartan, fisionomia horrek zein abantaia du, edo zein baterainoko garrantzia du? Gara aldatu alda pizkat, baina eskaladoreak ginenak oso beste fisonomi bat garonkan, ez da, oso Pantani edo ni beste korrere batxutena ondoan, oso argala ginen, bat larogi baino gutxiago, neutzen guinen, eta oso fin geunden, ez da, eta azke finean Indurain edo Astronaut ziren gorpuzik gehiago zekaten, ez da. Nahiz eta mendian berdin ibili, baina azkenean potenteagoa ziren, ez da, eta horre lojupoetan igertzen zen. Bueno, eta taldean giron bat sortzeko zer behar da? Bueno, batez be gauza konde urtetxea, azken finean talde bat jende asko mugitzen du, bagara ez dakiz 8-9 urtetzen gara korredore, auxiliarra artean, mamabos, 20, orduan famili bagara, bi astetan ia 3 astetan batera gamar garela, eta nahiz eta batxutan beto, bestotxan gorago, bestotxan berago, azkenean nik uste dut jarrunta bihurtzen dela, eta bakizu azkenean norberak zelan egin behar duen, zein da bere lana tokia taldean, eta hortan joaten da, azkenean lan bada, ez da. Gero, argi dago, txantxak, afari gorduan, bromak eta ambientean egoten dela, ez da, beti dakazu feeling batekin beste baino gehiago, baina azken finean lanekin oso ondona baten zara, azkenean ez dago besterik. Hori jo esan barrizun ez, ausartuko naiz esaten bintzat, esango nukela zu bazarela bizkat zirtolaria edo boromista bizkat. Bai, apurtxu bat nintzen, baina bai nik horretxeko orduan oso serio nintzen, nik ikusten nuen nire burua prest nagoela, eta palortzeko edo hori biltzeko, oso serio jartzen nintzen eta oso zentrauta gauza hortan, ez da. Bai, ferian gero beste karreras kanpoa tentsio hori kentzeko, bai, baina lasterketak hortxeko orduan oso serio jartzen nintzen eta oso zentrauta, ez da. Bueno, eta anekdota edo, divertigarriren bat izango duzu hor inguruan edo asko, ez da kontatzeko modukorik baduzun. Baina nizu logelan eda, lorla? Berdin du, turraren esparruan. Turraren esparruan, ez logela hor zegoen, anigu, goatzen dut, goatzen dut, atizbidez, Frantzian dira oso tipikoak Campanil hotelak, ezak zuen, oso txikia dira, ganera dira hormak eta dira, oso olako bezala, ez da, orduan, atxeten da, atuan. Eta ze pasatzen zen, orduan, eguramentu maleta handia, eta, logela zidan oso txikia, orduan, abezen nuen maleta zabal ireki, itxe bazen nuen, getu bazen nuen hode bat, maleta zabaltzeko, eta gero berri izteko, ez da, eta bestekin berdin, orduan, goatzen dut, atara genula, tur bat egin duzun bero pilo bat, ganea zegoen aire kondizionatu ezer, atara genduen literak, kolako ziren, terrazara, eta gaur egin nuen lo, eta maleta gutxi genuen barruan, eta horren etorri zan auxiliarra itxartzera, eta sustu hartu zuen maleta barruan zuen dela da, eta algun ongo den, ikusi duten hor lo kanpoan, eta izan zen, eske zegoen lo itere barruan bero bat, eta ganea ziren logela oso txikiak. Campanil, ez dakit inoz hartu duzuen Frantzian, baina txarrenetik dagoena. Txarrenetik dagoena, bai, lako izan, bai. Tengen on kanpoen lo, oso ondo ganera, bai. Hobeto ez, aizeri gabe barruan gainera. Barruan, ez que ganera, ez zuen toki zertako ez, oso txikarra ziren, bai. Bueno, eta, ibilbideari turrazara eta gore errepasotxo bat emango dugu, zure ibilbideari. Hasteko, irakurri dugu, txirindulari izan aurretik karatea ere gustatzen zitzaizula edo aritzen zinela edo. Bai, hori, egunen kerul pillo bat, izate zigorrekoan nintzen, naiz, eta, pizka trastoan nintzen ikastolan, ez da, orduan urtetzen nintzenean klasetik, beti egoten nintzen hortik, beti trastoan egiten. Orduan nintzen zidaten, kirol bat egiteko ikastola eta gero, pizkat entretenimendu bezala, eta bintzate, Gero lasaiago egoteko edo. Eta hori nintzen futbol, eskupelota, karate, atletismo, eta azkenean bizikletan, baina izan zen batez be, pizkat, ez trabioso, baina oso mugitua. Eta asuntoan da karatena izan zen, barregura beti gotatu dut, eta izan zen eta moduan, joan nintzen lango gunean, eta zan nion amari, gustatu zait. Eta nauzakaten kimono, eta orduan nire amaz egin zidan, egin zidan kimono bat, eta zinturon beltza batekin jarri zidan. Eta horreko gorea barik, ez joan nintzen horrekin, eta nahi behin zaten, kimono eta zinturon negro.
Torri hona, fin fan, eman zidaten batxu bat, negarra izanako, jarri zidaten fino. Zu arro-arrota? Joan nintzen txelo, zaren ama, ez no jo, zer ba, ez dakiz pasau da, baina jarri zidaten goiti bera, eta zoa gehiago. Baina begin zu kimonoa da. Kata, nik enekien zentro zentxoa zeukan. Zagoena horia, gorria, beltza, eta nire ama beltza, tope jarri zidan. Tope bero, ziatera nirean, zerako barreura. Eta bizikletan nola hasten zara? Ez dakit familian bazenen horbait? Lagun artean zen, Arreteko ziklista zegoen hor, Arreteko eskolako ziklismoa zegoen, eta lagun artean, joan ginen, apuntatxo ginen, usten ziguten bizikleta, korritxeko, bizikleta bat usten ziguten, eta zen sartzen ginen autobusu baten, eta baten ginen, herriko lasterketa korritxen, igorreko nintzen, beste toki batera, eta egoten zen lasterketa bat, eta aite zeran buelta zirkuito baten, ama sortzi, eta hasieran duratzen zidaten, ez dakita bukatzen dituen lasterketak ere. Baina gero mandan zuten bokadillo bat, palmera bat, Fanta, revista Ciclismo a Fondo, ez dakit zer, eta ambienta gustatu zitzaidan, jasintzen gero eta gehiago, eta azkenean ondo eman zitzaidan, baina hasieran oso txarto, baina ambientea eta gero gustatu zitzaidan. Profesionaletara iritsi aurretik ere gertatu zen zerbait oso larria, zure txirindulari etorkizuna, zalantzan jarri zuela momentu batez, ez autoistripu bat, ez dakit nola oroitzen duzu momentu hori. Bai, nire hon nintzen, pasatu nintzen, afesionatuta mailara, Nestoki, Nestozokan filiala, ez da. Pasatzen gara julenetik afesionatuera 18 urtekin, eta korritzen duzu, orain ja, ez da, arrunta, baina lehen bai, jentea 25 urtekin handik arren, ez da. Eta naiz eta ni baino egindago egon, eta balduago izan, nik lasterketak erasiten dituen jente horrekin, ez da. Orduan zan zidan, azterkun zuen, nire etxegarri zan zidan, hor urtean, zinatu, ja pasua emango duzu igotxeko, oso azkar. Ezin nintzen egiten, prestazioen sozial, dauzka, baina egiten nuen kurro, orduan ez galtzeko urte hori, ez lehen obligatorioa zen egitea. Orduan egiten nuen igorren, kurroa jaiten nuen. Eta ze pasatu ditxaidan, neukan kotxe garbitzeko toki bat, hartu nuen kotxe garbitzeko, eta jasu ditxaidan giltza, giratu nuen ambulante, eta muro baten kontra joan nintzen. Eta buruan katadana apurtu nituen. Eta nintzen denpora pilo bat, bentua luze bat ospitalean, danak hankak aportuta, buru ez dakiz ez, hau horrena da. Eta nintzen 2 hilabete, eta 2 hilabete horretan ez zidaten taldetik egitu, ez da jakiteko ere zen moduz nengoen, eta ja etxera bueltatu nintzenean, ditu zidaten, esaten ez nuela segitzen Baneston. Ja ez nuela pasatuko, baizik eta ez nuela segitzen taldean. Nik esan nion, batez behin parte, ez dit importa, eta azkenean, pertsona gara, ez duzu galtzen zen moduz nagoen. Hori nintzako ez da importanteana, baina ez da zu deitu inoizateko zen moduz nagoen, edo zelan dozoa, edo animo. Eta, oso momentuan oso txarto pasatu nuen, baina, gero berria zen nintzen, bizkanaka buelta emoten, eta azkenean buelta eman nion. Zuk argi zenuen, segituko zenuela txirindularitza bide horretan, edo momentu batean pasa itzaizun? Bai, argi naukan, lehenoko nahi nuen ni izendatu, eta gero berriro kostatu zitzaidan, ze galdu nuen muskulo pilo bat, baina, apurka buelta ginen. 2000 urtean egin zuen egun zenuen debuta profesionaletan, Euskal Teleuskadirekin ez dakit nola oroitzen duzun, lehen urte hura, debuta. Oso berandu pasatu ditu ziaten berandu, urtean nintzen urtean karrerak pilo bat irabazi nuen, baken nengoen, afizionatutan. Urtean nintzen Espainiako txirrondaririk onena, baina ez nuen kantailerik, ez zidaten euskaltere zer inor fitxatzen, eta azkeneko ja tempora ja pasauta, ditu zidaten da euskaltera pasatzeko, eta nuen espero. Eta gero lasterketa batxentut izan zala, Frantzian, Estrella de Bezes. Eta batxentu dana da, korritxako modua diferentea da, ez da, afizionatutan, urten zara, pan-pan, palo limpio arteratik, azken arte nio. Baina personetan urten zara lasera zai, eta gero apretzen da gehiago, ez da. Eta berdin zan, hasi gara, urtatzen gara pelotoian, xastiro, ze ondo, besteak, da, kontatu dute modua da, eta derrepentean, hasi zan topera, jarri nion lerroan fila de 1, eta mar por hora, pasatzen da, karre asko faltada, derrepente geratzen da, digo, joder, gaitik hain askar. Eta etortzen da motor bat, eta 70 eskapaus con 2 minutos. Eta aurretik. Eta guatxa talde guztia, digo, bala hostia, baina zan eskapatu dira, da imposible, da, eskarrago ezin lekti joan. Hori gatu zitzaidan garabatuta, ez da.
Esan da posible, hain askar joan gero moduan, eta ja 2 minutu eta 30 ordu eskapau, eta dan, esan hori gatu da markauta bai. Bueno, zure lehen urtetan gainera, 2001an esaterako, naiz eta Turrean ez zinen egon, Dofinen etapa garaipena lortu zenuen, Midi Libreko sailkapen nagusia baita ere, Espainiako bueltan 11. Sailkapen nagusian, 2002an 5. bueltan, esan nahi dut, hasiera profesionaletan ja nahiko ona. Bai, ondo, hasieratik ere ja, bueno, nahiko ondo moldatu nintzen, eta egia esan 2. urtean ja garaipena etorri zitzaidan, garaipena ona ganera, eta egia esan ez naukan Turra 2002an, lehenengo aldiz Euskaltel joan zara Turrera, nik ez nukan programa sartuta beraz nintzen joan, baina bai hasi nuen Defineko taparregina, Midi Libre hasi nuen, eta bueno, ez nukan nik pentsauta Turrera joatea, eta ez nukan programa sartuta. Baina esan lehenengo urtea joan zala Euskaltel Turrera, eta egia esan gara izekan garaipen etorri izan, eta bueno, egia esan urte hon bat izan, bai. Hor, Espainiako bueltan, 11. 5. hor ikusi zenuen itzuli handietarako ibiltzeko moduan zinela? Bai, nuen Turra korritu, baina egia esan, bueno, nire lehenko itzuli handia egin nuen, eta bueno, ikusi nuen, bueno, nahiko regularra nintzela, eta bueno, baina aukera nahi duela, ez da. Bueno, 2003alen aipatu dugu, sekulako urtea. 2004a ere bide beretik hasi zenuen, garaipenak eta hemen, Dofinen sekulako erakustaldia uste du momentu zen ere errekorra ezaritzen duela, kronoiko eran. Une hartan, zu nolabait zinen, Armstrongen aurkari zuzena edo esango dugu Turrerako. Gero, eroriko izan zenuen, denbora asko galdu, hortik gutxira lasteketa utzi behar izan zenuen, bentsatzen dut une oso gogorra izango zela hori, batez ere psikologikoki, ez? Ze urte oso batetik zatoz, eta... Bai, esan urte hori, jente asko esperantza bondia zonkan, nik ere bai, Turrera basteko hainbeste ez dakiz, azkenean Armstrong, ja lautur manera basita, eta ganera superiode handikin ez da, baina bai, Dauphinetik netorren exhibizioak eman da. Momentuzeko korsalara digo nuen, Turreko etapa baten Alpeduzeko korsalara bat zegoen, eta aukera asko edo, bueno, jente asko batxen zuen, baina aukera nintuela, ez da. Baina gogatzen doz, urte hartan etapa bat zegoen, adokina zegoela, eta nik etapa hortan guzti letxe handi bat hartu nuen, eta bueno, hartu nuen, etapa irudia daude hor, golpe ikararria hartu nuen, naiz etapa segitu, heldu nintzen 2 minutora, baina nola nintzen nuen nire gorputxa zagoela ondo, ez da. Naukan pilo bat ganera infesio bat ere hartu nuen, eta erreturetu benen zenaukan aginak hartuta, katerako pilo bat, eta azkenean etxerako bide hartu nuen, eta ganera pena esan zen ez, heldu nintzen forman oso ondo, baina Turra oso alrebez banditxaidan, bai. Kolpe fisikoa, baina pentsatzen du mentala ere, ez? Bai, bat ez be hori, ez da. Azkenean joten zara ilusio ondirekin, eta forman, eta azkenean zean gauza gurten nahi zuen bezala, bai. Bueno, 2005 eretzen oso oparoa izan, aurretik lortutakoarekin alderatuta noski, 2006an ere nahi baino okerrago, eta urte hartantxe uzten duzu Euskaltel, Saunier Dubalekin fitxatzeko. Zain nola bizitu zenuen zuk aldaketa hori, Euskaltelekin harremanak hautsi eta talde zaldatu behar hori? Ba, azkenean, 2005an ez nuen gorputxa horik hartu, eta azkenean analisi asko egin da gero arraposiaten hori monukleosis bat, orduan ezagun nintzen urtea oso txarto, 2006 urtea pizka buelta manion eta batzuk egin nuen handik hemendik, baina ere Turra izan ondo urten, eta azkenean azken urte izan zen Euskaltelen, eta nik uste nuen ja nahi nuela nire beste motivazioa da aurkitu, nola esan, ja urte asko ziren talde berdinean, eta nahi nuen beste pertsona batzuk ikusi, beste jente batzuk egin, eta beste motivazio bat, ez azkenean igual dana zegoen oso anklauta Euskaltelen, eta nire behar nuen ikusten nuen urte asko egin dituela hor, eta nahi nuen beste motivazio batzuk aurkitu, ez da, azkenean ez txarto nengolako, baizik eta askotan denbora luze baten, toki baten, azkenean ez dakit, lasaitzen zara, edo zaitu, edo ez dakit, gauzak arrun bihurtzen dituzu, eta nahi nuen beste motivazio batzuk, ez? Talde batean, azkenean dana euskalduna ginen ere, eta nahi nuen bai auxiliarra, bai korredorea, handik hemengoak, eta beste ambiente bat aurkitu, eta probatu beste motivazio batzuk, ez da. Hor gainera talde zaldatzen duzu, eta uste dut Giroan etapa garaipena. Ez dakit nola alderatuko zenuken Turreko garaipena eta Giroko garaipena. Diferentea zan, ni Giroa urte hori bakarrik egiten nuen, eta gustatu txaidan pilo bat, ez? Ez da gazatu ikusi Turra Giroarekin, naiz eta jarrea guztiak zaila dira irabazteko, eta nik ikusi nuen Giroa oso ondo egoitzen zala nire sogarrietarako, ez da? Zen garaian, korritxe zen garaian, eta betez be rekorrioan, ez da?
Eta, bueno, postasun handia mazidan, etapa hori irabaztea, ez nintzen gara oso forman heldu, eta azkenean irabazi nuen etapa bat. Nik pena mazidan lehenago ez korritzeaz, nire zaborretarako ondo zijoan, baina Euskaltelen azkenean turra zen dana. Bueno, egia esan beti da turra dana, baina batez be guretzako, ez da. Berdin ospatzen da garaipena Giron edo Turren? Hombre, dozen garaipena azkenean zaila da. Naizta izan herriko lasterketa bat, dana daria zailak irabazteko, dana prestatzen dira irabazteko, eta dozen lasterketa zaila da irabazteko. Reperkusio handiena turra dauka, hori argi dago, baina beti izan dut, ez? Naizta herriko lasterketa bat izan, dana daukate zaitasun handi bat irabazteko, ez da, azkenean bakarrik bat irabazten dut, eta dana prestatzen dira lasterketa hartarako, ez da. Bueno, eta hor gero dator, akaso zure ibilbideko unirik gogorrena, ez? Uztailean, turra lehiatu ostean, uzik positibo iragartzen du, epoagatik, kontranaliz eskatu zenuen, emaitza bera, eta azkenean 2 urteko zigorra, pentsatzen du momenturi gogorrenetako amaitza bai. Bueno, azkenean, jante asko ez daki guztia, izan zen, bai, manuen positibo manuen, bigarren kontrola negatibo eman zuen, handik beste kontrol bat egin nahi zidaten, imposiblea da, azkenean kontrol bi bakarrik egiten dira, hori normalean zuk egiten bezu hemen, onarteño ide baitu bezu pisa, bi kontrola egiteko dira, ez da. Lehenengoa positibo eman zuten, segun beraiek, eta bigarrena negatibo. Hortan, beraiek izan zuten, beste 2 bat egin zutela, baina imposible esan, ja zan eratzen inolako orinarik kontrol egiteko. Baina ez da guztiz gu ez ginen nire abogatua ziren esan joan, alegazioan jarri ginen, baina egin zuten eta esan zuten berriro positibo eman zuela. Joan ginen tasera, tasak ezian arrazoia eman, joan ginen Tribunal Superior de Justizia joan ginen, 3 urte eta gero arrazoia eman zeaten. 3 urte eta gero, pasatu beste 6 urte beranduago arrazoia eman zeaten. Inden sinoma korretu nuen, baina ja azkenean kalte guztia egiten zegoen. Jente asko ez daki azkenean arrazoia eman zeatela, nola izan zen asuntoa, baina, karo, pasatu zenean ja 7 urte. Azkenean hori oso lento da, oso kaldoa azkenean. Eta arrazoia eman zeaten, baina, ja, berandu. Eta horra maitu zenuen zure ibilbidea? Bai, momentu hortan nik ezin nuen korritu, 2 urte pasatu da gero, bueltatu nintzen, baina oso... Ez nuen harri ikusi nuen esala gauza argia izan, esala, izan zala... Honen ondorio ere izan zen, ez jarraitzeko... Izan zen gauza zen irten ziren moduan, ez nuen argi ikusi eta ez nuen garbi ikusten gauzak, así que ez da irrabeta moduen, baina ez nuen kango hori segitzeko. Bueno, dena den, ibilbide ikaragarria txirrindularitza profesionalean, denbora bat igaro da, utzi zenuenetik, ez dakit nola ikusten duzu, nola baloratzen duzun orain zure ibilbidea? Hombre, denporakin gehiago, ez? Nego nintzen uste nuen bizikleta, nintzen denpora asko zer jankin barik. Eta gero, bueno, lagun bat esan zidan, zergaitik ez goaz alpetara, batakazu zure kurba bat zure izenakin LP2 jartzen duela eta ikusten dugu eta joaten gara bizikletan. Eta ziren, bueno, venga, bale, guaze. Eta zin nintzen berriro prestatzen bizikletan, eta horra zin berriro guztua hartzen berriro. Gaur egun redes soziala badode, ez dakiz ordean, hasi nintzen arrazek igotzen, hemen nagoela, joan nintzen alpezu ikusten arrazki bat hori, eta azkenean hasi zidaten jentea deitzen, bai errapako marka, bizikletako marka, gabernaen berekin gauzak egin, eta horraz izan berriro, munduan berriro sartzean, ez da, eta, bueno, bizkanak horrez, zen, baina egon nintzen 10 urte, ez bizikletan ibili barik, ez zer egin barik, ez da, eta, bueno, gaur egun hori, redes sozialekin, ikusi jaten berriro esan, hasi nintzen berrian bizikletan ibiltzen, eta hortik izan dana, ez? Bai, arropa asuntoa, bizikleta asuntoa, eta, bueno, gaur beste guztia, ez da. Esan duzu, zure izenarekin dagoela kurra bat? Bai, bueno, jartzen dute, alpeduzen dauka ohitura bat, irabazten duena jartzen diote, bueno, da, berda, jartzen alto batean poste bat moduan, zure izena, normalean konpartzen duzu beste batek, izazkena, 21 kurba dira, igual da, 35 da, gaude, eta nik uste dut daukatela konpartituta, zuetemelekin. Eta azte masara igotzen, 2. kurba, uste dala gana, uste dut nintzen argazki bat. Eta dauka bereiztasun hori, ez da, alpeduez, ez da, jartzen dudela zure garipenen izena, ez da, eta, bueno, polita da. Bueno, bilatzen duzun bitartean, arantzatxorik edo geratu zaizu? Gauza asko, igual izak, bai, baina azkenean, karo, urteekin ja gauza, hori hain dakidana, jaingo banuen gaztago nintzenean, beste gauza bat izango zen, ez, baina aldatu, bueno, ja ez dauka zentzurik, ez da, baina igual gauza batzuk igual bai, baina igual momentu batzutan lasaiago esatea igual bai. Zegoan nintzen oso pronto, ez, oso berotua, ez. Baina, bueno, gauza honerako ere zerbituko ditzaidan, eta beste gauza batzutarako ez, baina
Baina, bueno, uste dut ja inda dagoena da horrela da eta listo. Bueno, eta esan beharrik ez dago, txirrindularitza probetan ze paisaia eta ze mendi eta pasatzen dituzuen, Ba, ez dakit, arnasari gautzi zaituen tokirik baduzun buruan edo. Ba, nik gustatu zaidan pilo bat, Suiza adibidez, ez da? Giro ere, bai, Dolomitetan egon ginen, bai, giro oso polita da, baina Suiza ere gustatu zitzaidan asko, oso polita, oso paraje politak, eta dira esan oso polita esan zen, bai. Mendateri gola gurutzatu izan duzuna? Gurutzatua, izan zen trazima labadero, izan zen oso gogorra. Aurten ere egon da, baina izan zitzaidan, kriminal, oso gogorra izan zitzaidan, bai, gogatzen dut, bai. Bueno, eta txirrindularitza nola ez, evoluzionatzen badoa, ez? Zuen garaitik ona asko aldatu da. Ez dakit nola ikusten duzun, positiboa, negatiboa, denetarik izango du ez? Guztia du, ez dakit nola alderatu zen duken. Aldatu da, gauza asko aldatu dira, ez da bat, ez be dana oso kalkulatua dagoela, prestaketxan aldetik, bat gaur urten dira potenziometroa urten da. Gora igual ez dugu ikusten ez lehenko moduan ez olako esplosiorik edo mendiko etapetan favorito artean olako esplosiorik, baizik eta ikusten duzu zelan asko regulatzen duten, gorputza oso ondo ezagutzen duela, badakitela noiz edo arte aldu diren eta zenbat denbora iraun luken, ez da. Baina hor egon zian urte batzu pizkat igual arraoz amar ez, asunto hortan, ez egon olako igual espektakulo handirik ikusten, baina nik berriro jente gazte hauekin, urten diren gazte hauekin berriro espektakuloa dagoela, eta berriro jentea engatxatu dala berriro, ez da. Baina azkenean dana moduan, biziketak datu dira, prestakuntza datu da, korretxoko forma datu da, gutxiko dugu jente asko dagoela ja destakatzen, eta ari gara ikusten berriro, pasatu urrean, eta karrera hobetan ikusten dugu jentea berriro valiente dagoela, eta espektakuloa ari dela goten, ez da. Zure iritzia zein da, potentziometro eta teknologia berri hauen inguruan? Azkenean, abantze guztiak erabili behar direla, ez da. Nahiz igual gu nahi dugula igual telebistan ikusi, eraso bat, hauek bestea geratzen, bestatakatzen, baina azkenean zu bertan zaudenean argi dago zure abantaia guztiak hartzen duzula eta zure alde hartzen duzula, ez da, eta azkenean hori aurrera doala beti eta abantze gehiago dagoela, urrok urtean, bestaten urtengo da beste batzu, baina azkenean horrela dala, abantze bat dala dana, ez da. Bueno, da lehen aritu gara, giro azizketan ez, eta hor etapa bat izan zen, bereziki hola pixka polemikoa ez, euria egin zuela, eta laburtu egin zuten etapa dezente, hor polemika izan zen batzuk esan zuten, ahultzen ariote diren edo ez dakit. Ez da reza, zu pentsau azkenean flako zirkoa mugitzen duen etaparen bat, ez da, telebista, sponsorrak, ez da berdina, esatea, hemen urtetzen gara eta hemendik 35 kilometra bukatzen da, zeiten duzu helmugarekin, jentearekin, nola mugitzen duzu dana, azkenean logistika guztia zaila da, momentu baten, eta nola hartzen duzu denporak, ez da, argi dago horrek lehenago prestatu behar direla, edo antelesioarekin, momentu bertan, bajatxa 10 kilometro bera helmuga, nola egiten duzu, nola mugitzen duzu, telebista egin segiratzen da, sponsorrekin segiten duzu, momentu bertan ez dana beratu behar da, ez, korrela aldetik argi dago, azkenean lehenengo osasuna dala, baina bai organizadore aldetik ere pentsatu behar da, zelako Kristo Adam, de repente 10 kilometro berago helmuga jartzea, garo, segurtasun bajar behar duzu helmugan, baiarekin, nola bartzen duzu pankarta dana eginda dago, hori jente asko mugitzen du, eta igual momentu baten zin leke egin, orduan gauz horrek lehenago prestatu behar dira, ez da? Eta are gehiago giroan, ez? Badakigu zer dagoen giroan. Orduan horrek gauzak lehenago prestatu behar dira, ez momentu bertan zaila da, zazen duz medala. Ezin duz esan, Bilbon Durango mugatzen dugu, eta nola egiten duzu, nola jartzen duzu metan, nola zein duzu, alkarri ona, ez da reza. Argi dagoena, lehenengo eta hemen, korredoen segurtasuna dala, baina bai ikusi behar dugu helmugak eta non eta zagaitik jartzen diren eta zelan daukaten hortik mugitzea, ez da? Bueno, eta gure txirrindulari begira pixa bat, hor hainbat ditugu ez, gorengo mailan orain, Mikel Landa, Pello Bilbao, Izakera Nahiak, Fraile, beste ere bai. Ez da nola ikusten dituzun, gaur egun? Nik uste dut egun hiru hauetan egongo direla motibauta pilo bat, ez da? Azkenean etxetik urtetzen zara, turra ja, de por si motivazioa handi ematen dizu, baina etxetik urtetzea azkenean ja hori da plus bat oso handia, ez da, nik ez dakit azkenean ze talde lan izango duten egun hauetan, ze libertatea dauk duten etapa lehiatzeko edo liderrekin egon barko diren, baina ni uste dut motibatuta pilo bat egongo direla, ni uste dut Peioren txat etapa polita esan lekeela, Omaren txat ere bai, baina ni uste dut lehengo etapa, hemengo Bilboko etapa, pentsa 3.000 eta piku desnibelekoa da, eta lehengo etapa gogorra, lehengo etapa esateko oso gogorra da, eta Peio bakigu eskarra dela, gola talde txikitan, eta ganea ez da lagongo oso kontrolatuta, zekapenari begira, eta uste dut aukera izan daikeela, azkenean, zaila da, lago etapa da, eta dano joan dira gogokin, baina
bueno, nik uste dut mugituko direla eta aurpegi emango dutela, azkenean etxean gaude eta horrela dengo zango da, seguro. Sailkapen nagusiari begira, Barainek ez du usturu ustuz peioren... Ba, nik uste peio eta landa ere horrengo dala, baina azkenean... Ia da landak minutu dezente galdu dituela, bueno, orain Suitzan, baina... Suitzako nik ez nuen kontu hartuko, beti iaz ere... Nik uste pertsekunda mudean dagoela, nik uste ondo helduko dala, baina azkenean top bost egitea turrean oso dagoen jentearekin oso zaila ikusten dut beraien txat, baina amarreko horren eta egiteko bai. Baina ni ikusten dut batez be etapa betako, bai lehenengo etaparako eta bueno, hor protagonista izatea, adibidez peio nik uste dut bera aukera dituela, ez da. Eta etorkizunera begira, hor, bueno, gazteak ere baditugu, Lastra, Lazkano, euren Suitzan ere bikainari dena, Aranburu, Aberasturi, gazteak badaude, baina ez dakit nola ikusten duzu zukan goi-goi mailan lehiatzeko, hautagai nagusi izateko akaso ez dira perfil onenak, ez da? Nik uste dut momentuz den paramado zaiola, ez da, hondik arren, pasu handi batzuk emarri duela, den paramado zaie, azkenean, ikusten dugu gaur egun ikusten dana ez jentea gazteari dela destakatzen, baina hori ez du esan normala dela, ez da, normala esan bardenik, ez da, bako txabe denpara behar du, batzuko 22 urtekin ari dira karrera disfrutatzen, eta beste 26 urtekin ari dira. Ez da, orduan, bueno, momentuz utzi behar dugu denpora bat, aber segarratzen den, aber aurrera egiten den pasu hori, eta batez be ikusi behar dugu aberatxetik beste korrelatxuk bat dauzen, ez da, azkenean ikusten dugu pizkatu basiz bat hor, eta jente falta, ez da. Eta hor, polemika pixka bat izan da, aurten ere, B mailetako karrerak asko geratu direlako ia, bueno, egin ezin da, ez, ez zeudelako baliabideak, eta claro, turra ekarri bai, hor diru asko joaten da, baina gero arrobia zaintzen ez badugu, ez? Bueno, bai, gebera memetuke jaso gondira, ez turra gaitino, baizik eta bai, bueno, turra torrelako Euskal Herrira, ikusi da, zelan errepide asko asfaltu dira, berritu asfaltu dira, gauza asko direla, baina jendea kejatzen da eskoletarako ez dela dirurik eman, ez da, eta turra honak hartzea diru asko gozatu duela, eta adibidez eskoletako jendea kexatu egin da, beraiek ez dutela dirurik ikusten, oso zaila dela beraitza taldea ateratxe umeekin azkenean arrobia dela, eta kanbio turra etorri da ona, eta dana izan dela, beraintzat, ez da, orduan bez badago hor keja bat azkenean ere hori zaindu behar da, ez da, azkenean ondo da turra ona etortzea, azkenean reperkusioan txako herrirako ona da, baina bebai ez badugu zaintzen eskolak, azkenean ez dira handik etorkizuna etorriko, ez da. Bueno, guzti hau noski, egun gutxi barru abiatuko delako turra Bilbotik, ez da ilusio berezia egiten duen, txirindulari batentzat Euskal Herritik abiatzeak turrak. Bai, nik uste da azkena izan zen, eta amasei izan Donosti izan zen, amasei, uste. Hain nintzen egon, baina, jaro, pentsa, ari gala dela urte bat esaten bilun urtengo da, eta ja bertan gaude. Eta nik uste jente asko, nik uste jente asko keskatu dagoela, lanera nola joango den, nola urtengo den, zetan hau txubar duten, eta ez dakite nola ingo duten. Eta gero jente asko dago, bilbora nola joan, non ikusi, sarrerak non hortu. Izango da pasada bat, argi dau, ja hemen afizio handia dago, ja da, beraz, turra ikaragarria da, Bilbon, pentsatu zenba jente, Bilbon bai Zornotzan, bai Donosti, bai Gasteizen izan behar da, gauza bat, bai patxatzen dugula, baina ez garen, baina da handia torriko da, izango da gauza bat, ikaragarria. Zein ekarpen egiten dio turra Bilbotik abiatzeak, Euskal Herriko txirindularitzari? Asko, nik uste dut, adibidez etorri dira atxerritar asko etapak egiten, ezta? Nik adibidez egin dut entrenatzen inguru, Urdabaiko inguru hori, askotan egin dut, eta ikusi dut, jente asko egiten, atxerritar asko egiten, amabos, igual, konbenzionuta, baina egiten, ezta? Eta batez be, guralde hona egiten badu, zu pentsau, argazkitan ikusten badute, argazkitan, telebistan, Urdaibai, Gaztelugatxe, Bilbo, Guggenheim, parajea igarra da, ez da Donosti, nondi joaten pasatzen dan turra. Olako guraldia egin ezkero, jenteare turra eta inguru guzti hau, mapa jartzen du, eta jente guztien duen esango du, haze polita, menzi du joate guztera, edo, zakit, nik uste dute, guraldi hona inezkero, biztak izango direla ikaragarriak. Dago nik usteko, Urdaibai oso polita da, Bilbo Guggenheim polita da, Gaztelugatxe ikusi dudan guztia, ikaragarria da. Gero Bilbo piki egon da, gero Bilboko irudi guztia ganetik, hori izango da, pasada bat. Gainera txirindularitza zerbait bada, ez, da turismo kanpaina moduko bat, ez? Pasatzen da inguruan garen nahi egin dute, oso polita da inguru guzti hori. Bueno, eta bukatzeko, ez zuk nondik eta nola bizituko duzu aurtengo turra? Ikusi, ni egongo naiz, taldeko aurkezpenean egongo naiz,
taldekin, eta gero egongo naiz, daukat irratiakin egongo naiz, eta bebai horbeakin daukat, irtean bebai egongo naiz batean, eta gero eventu bat ere hango jentearekin, así que handik egongo naiz. Saltxan egongo naiz seguro. Eta bertara joateko asmori bai? Bai, egongo naiz egun biletan, bai horrezpenan, eta gero horbeakin daukagu ja beratxetarritan egon bar gara, irteran egongo gara, gero joango daukagu hotel batera joango gara, luntza da ikusten pantailakin, elmu gara, eta gero daukagu, nasenke daukagun guztia behaken daukagu guztia hor jolgorio. Ederki. Ba, Iban Maio, mila esker, gurekin izateko tartetxo gartzagatik, ikuskizun politxo bat eta gozatzen dugun, eta ondo segi. Ba, zu, mi esker, eta paso bat izan da. Hori da. Zerrik asko. Gero arte. Gero arte.